Efedegiren Gipuzkoako Triatloi Federazioaren eta Foru Aldundiaren eskutik errekonozimendua jaso zuen joan den hilaren 2an, abenduaren 2an, akuariumean egindako ekitaldian Biziadi ekimenak, Biziadi kirole taldeak. Urtebeteko bidea egin dute hain zuzen duela urtebete aurkeztu zuten Biziadi taldea hemen, Oñatin, dagoeneko atzean ditute zeinbait ordezkari eta urtebete honetan egin duten bidearen gainean galdetuko diegu. Ea, zer kontatzen diguten? Urtebete honetan, ze bide egin dau Biziadik? Bueno, izan da proiektu berri bat hastia, kide berrisekin, eta izan da asko papeleo asuntuak eta puskate ofizializatzea taldia, eta ezautzera emotia entidade desberdinetan, bai udaletxeak, federazioak eta hainbat erakundeetan. Esate zuztezun talde barruan lau azpitalde dauketzuela, ezta? Eta dana ez dauela pixkat lasterketa ero txapelketetara lehiara bideratuta. Lehia bai, baina bereziki Osasuna be bai. Bai, bereziki Osasuna. Osasuna eta integrazioa lantzia da helburua proiektu honena. Lasterketak, azkenian die helburu batzuk norberak ipintzen dabenak, batzuk helduko die lasterketak itxea, beste batzuk ez, baina honen funtza dago, kirola erabiltzia bai Osasunan hobekuntza lortzeko eta gizartean benetazko integrazioa lortzeko. Horren bestez, kirolari danak ez diez urritasun funtzionalen bat daukienak, badaz pixkat kirol egokitua praktikatzen dauen lagunak, baina horrekin batera, printzipioz kirola itxeko arazurik ez dauken jentia bebai. Hori da, azkenean proiektua da inklusibua. Inklusibua, bere osotasunean. Ez duna nahi da geto bat izatia bakarri, urritxasun funtzional edo psikiko dauken pertsonen dako. Orduan, izatia talde normalizau bat, darenak desgaitxasuna daukenak, edo urritxasuna daukenak eta ez dauzkenak, baldintza berdinekin, baina beti biharren arabera lagunduta bati edo bestiai. Aitor Rementeriarekin batera Joseba Azkarate Oñatiarra izan da proiektuaren beste sustatzaileetako bat. Azkaratek autoistripua izan zuen 2017an eta tetraplegia du ordutik. Eta urte hauetan kirol jarduera izan da aurrera egiteko Oñatiarrak izan duen motorretako bat. Makina bat duatloi eta triatloi egin ditu eta eredu izan da askorendako. Biziadi martxan jarri dozuen honetan, ikuspuntu personaletik ze erronkekin ibilizara burubelar, ez dakit lasterketaren baten, lasterketa bat preparetan ibilizaren, ero? Bueno, erronka proiektua beha aurrera eramatia, ez? Izan da astapen bat, inklusibotasunari begira. Hau da, ja taldean, bai gurpilonok gixan, bai zerreztako onak, danok batera talde hori sortzea, hori erronka oso garrantzitsua izan da, importantia, gogokua, gero lasterketak eta beti dauz hor, bai ukidu lasterketak, hitzaldixak, hau da, poliki hori astapen emutia Biziadi kirol taldeari, erronka hori izan da. Biziadiko sare sozialak jarraitzen ibili garenean, bai, zuen berri lasterketetan eta Aitorrek bebialtzen duzku, baina horrekin batera, berbaldixetan ikusi zaituztegu, ez? Pixkat mikrofonua eskuan, eta ez dakit ikasliekin, gaztiekin. Bai, azkenean aurten, hitzaldi aurten bez, orionez, hitzalditxo batzuk emunen du, ez bat eta bi, bastante, geuta geixau. Geixen bat, bai da igual txikitsuekin edo aurrekin, bereziki garrantzitsua petzailexakulako hasiera, txikitatik ikustia zer dan kirola eta kirol mundu hontan egokitutako kirola dauela eta batez be inklusibotasuna, hau da, euren artean be berdinak edo bata bestei lagunduta berdina ingekela. Izen be hori importantia izango da, ezta emuten daulen Aitorrek izan dau, ez? Ez deixela izen Biziadi geto bat, ez? Kirol egokitua praktikatzen dogunon taldetxo bat bakarrik, ez? Aldan neurrixan, naztu daigun talde hori danetariko jentiakin. Hori da, bideratuta dau, egokitutako jentiak ez, beste toki batzutan igual ez dagoenak beste laguntza edo, eurei lagunketia gehiago ez, ezintasun bat edo lesino bat edo
edo edo zer gauza dakon herri esku bat botateko. Baina mundu danak hartu eke parte, zuk eta nik biziadiko kide izan geke berdin. Begiratu barik ni aulki izan nagoen edo zuzutik. Ta, bide batez, biziadi, bai, esan geike debagoienean martxan jarritako proiektu bat dela, Bai. baina gaur egun ez zarete bakarrik Bailarako lagunak, Gipuzkoatik eta esango neuke Euskal Herriko jentia dauketzuela. Bai. Laguardiako jentia daku, Eltsasuko jentia daku, eta gero bari ez, Elgoibarreko jentia daku, Oñatikoa, bai, osea, jendia gerturaketan dabil, poliki haundi egiten gabitz, eta hola jarraitu deixela. Igor Elizburu 1986an izan zuen moto istripuan geratu zen Elbarri. Istripu aurretik, bizikletan eta mendian ibiltzen zen asko, eta istripuaren ondoren ere garbi zeukan kirola izan behartzela bere bizitzako ardatz garrantzitsu. Despiste bat eukin nuan, istripu bat eukin nuan, da orduan bizkarrian hartu nuan golpia, eta medulako sekzio apurtu moztin jatan, bai, eta orduan bizitza guztiz aldatu jatan. Eta nire kirola beti gustatu izan jata, aurretik futbolian jokatu izan nuan urte askuan, gero mendixan eta bizikletan nabilen. Eta istripu eta gero ikusten nuan nik kirola bai nire bizitzako atal oso garrantzitsua da kirola. Kirol desberdinak hasi nintzen probatzen Kemen Donostiko talde baten bitxartez. Eta gero bizikletia probatu nuan, janbaika probatu nuan, dala urte deixente. Orduan gaur egun dauzen aukerak eta interneten behitzen. Eta Kemenek ekarri zuen bat. Probatu nuan 15 egunean aste santu batian, da esan hau nire kirola da. Eta hasi nintzen topatzen internet bitxartez, iparraldian ortopedi batian ikusi nuan bat saltzen zauela. Karri nuan aurre, eta orduztik bat baino gehiago aldatu dut, eta bai. Eta gaur egun bizikletan ibiltzen, janbaikian ibiltzen naiz, bai. Eta lasterketetara eta lakotara joaten zara edo? Leheno gari batian gehiago. Behobia, Antxintxika, Krosa eta... Antxintxika, maratoiak, treparrizko ere bai urte askuan izan deu, baina on ja azkenen gurtietan kirola bai jarraitzen dut ditzen, esan dut bezala nire bizitzako puntu garrantzitsua da, biharrezko gauza bat. Baina lasterketa urtean ditzen bot behobia eta beste lasterketaren bai. Horrekin nik ez dakat, jendiak ez dut nuan bezala, nik helburua jarri bihot entrenatzera juteko ez. Nik lanetik irten, eta beti eguraldiak lagatzen badau, bintzat nire ordu bete txua egunero, hastian 4-5 aldi saiatzen ditzen. Iñaki, konta irezu apurtxo bat ze historia dauen Iñaki Gartuaren atzian? Ni ziren gehatu nintzen odoleko infezio baten kulpatik. Eukinen egun batetik bestera sortu txaten odolen infezio bat, sepsis bat, eta fallo multiorganiko baten kulpatik bizkarresur muñien sortu txaten burbuja batzuk. Eta horrek lesio medular bat sortu duz, eta horren erruz gurpilen aulkizan dugu. Kuriosua da, ezta? Zemuten dau gurpila aulkizan zauzienok danok asoziatzen dugu pixkat istripu batekin, izan automobil istripu, kotxe, bizikletan eroriko bat eukitza, baina ez dauka zerikusirik ez zeure kasuan. Papelata asko dugu bere gai izan, baina ez dator hortik, zire bai. Olako istripu bat eukitzeko txartelak erositxakua zara, baina olatxatzun tokau. Hori da. Nik esaten dut, askauk ezagoztaiako, gurpilun aulkizan, asinte batetik. Erde esaten dut, ez da un tortazo, eta keba, kaixotasun batetik nahu. Ja, bale. 4 urte dala? 5 urte, kaixotu nintzen, da 4 urte ja, gurpilun aulkizan gehatu. Osea, pixkat pandemiarekin nioen danak bat. Justo. Etzan sasoirik onena izan, ez da, olako gaixotasun bat eukitzeko, Ez, gogorra. Hospitaletan ez zauen panorama erresa. Ez, artien gehiago odoleko infezio batek kartzen dagoen arazuetik, gaixotasunak, ustik handu zen, kontu biligarekoa. Aitor eta Agotz apirilean biziadin hasitza, eta Aitor pixkat proiektuaren hasieratik. Zeurekin hasiko naz, Agotz, konta apurtxo bat ze helburukin, zerek ekarri zaitxuen pixkat biziadin hastera? Nik aukinen bizikletan hasiente bat, eta indala isa 4 urte, eta entzunen biziadin proiektua periodikoan dola irakurri nuen, eta apur bat osasun aldetik mejoraiten fateko eta injarrat hartzen fateko idea ona pentsa joten, eta Aitorre idatzen notzan, eta asmorrekin apurrate mejoraiten fateko. Eta konturatu orduko saltzan sartuta?
Bai, gaina gustora, jente jatorrekin da topau naiz eta lagunketako prest, eta bai, oso gustora. Eta bizikleta planak zelan doi ez? Honezkero, hasi zara pixkate arrabolan, ero ondiokan rekuperazio fase baten zaz? Bueno, ondioke del todo ez nau rekuperauta, baina, bizikleta bat erosin eben orten, eta bai, asmoa bizikletan ibiltzen azteko bentza, bai, rodilloan, da hemen bideo horrean bueltan batzuk emundot. Eta kontuatu orduko dorsala jantzitza ostera be, edo? Hori guztako esaten, lehen ikenen karrerak eta hola, eta, bai, guztako esaten, asmoa epeluzera, bai. Berriro horri eustia. Bai, aldan eurritxan, bai, hobetu lehenengo injarra eta hartu, eta gero ja, ikusiku noaino egiten gaien. Aitor, entzun dut zeue agotzi, txirrindulari, zeue bizikletatik zatozela esango neuke. Bai, ni txirrindulatik nator, leheno karretera eta pista nibitzen nintzen, eta, ondo hortan pixkan naskauta atean nintzen, eta Aitor ezagutu nuen Zumeko triatroian, eta, hasi ginen berbetan, eta, ja guztua eta sartu ziaten zea, bizioa, eta, leheno gauza nintzen, korrek egiteko, eta lehenguan 15 kilometroko karrera bat egin nuen, eta oso guztua. Zeitzen dituzu, triatloiak, korrikako saioak bizikletan danetik itzen duzu? Ni bai, danetik. Ni probatzeko beti prez, edo zer gauza egiteko prez. Gatz, bizia ditaldian laguntzailea basase, ez dakindik kirolik eitzen duzun, seguru zeo zertan bebiliko zarela, baina kontairezu apurtxo bat zein dan bizia dibarruan zeuen papela? Nire kasuan, ni naiz biziko kide, laguntzaile be bai, biharra dako edozein lagunketako prest, eta gero kasu honetan, Joseba, badala biziadin kirolaritako bat, bere arrebia naiz, orduan, familiarra be bai. Orduan, pixkat, anaia biziadin sartuta, zeupe zertzia erabaki zeuen, beti egongo dalako, zein lagundu, zertan ekarpena egin, urte honetan, zeintzuk izen diez apurtxo bat, zertan ibilizari ezuek buru belarri? Esan duzun gura, sartuen ezin, etorri da dana batera. Joseba izan da proiektu honen sortzailetako bat, orduan behaz izan karreratan, poliki parte hartzen, eta fanda bataldia eraketan esango ez, kide barrixa sortzen, izan bai kirolari egokituak, izan bestelako kirolarixak, eta ez bakarrik kirola probatarako, baina kirola ongizate pertsonalerako, zure autoestimua, zure barrera horreik edo dakotzun gaitasun horreik aurrera iteko, taldeera perfil desberdinetako jendea batzen fanda, eta nire kasuan Joseba nola zirati dauen, ni behar lagunketan horren bitartez, ikusi izan du proiektu honen zea osua, ez? Zela joan da nolako evoluzio osua, bai. Orduan, izan da zein kostientemente fandan eratzen, eta neube horren evoluzio ikusi eta horren parte bilakatu naiz. Raúl, kontairezu apurtxo bat zela bukatu dauen, arrasatiar batek, triatloiak itzen dituen arrasatiar batek, bizia ditaldian. Ni atxintxikan konsideru naben erremenekin, eta berakin hasi nintzen triatloin munduen eta holan, eta oin berak komentau zuzten laguntzaile moruen azteko eta holan eurokin, da nik guztuen jaten taldearen filosofia, eta hola, hasi nintzen gutxi gura gara. Eskotan emuten dau, laguntzaileok emun itzen dozuela, baina seguru aski trukian be jaso asko ingo dozue. Bai, niretzat pertsonalki niretzat bentzat bai. Niri kriston satisfazio emute guzta ikuste gozu kirolarizak kriston esfortzu etxen daue, lasterketia bukatzeko, bentsat parte hartzeko, zaitxik, eurentzat bukatzi aia kriston lorpena da, eta zuk ikustia, nik ikustia eurok itxen daien esfortzu eta hori niri asko betetzen duzta. Askotan izango dela txapelak entzeko, ez? Bai, hori ikustia da. Bestelako kirolari batek aparteko satisfazioak eukitzen ditu euren erronkak lortzerakoan, baina zuen kasuan izen bida demasa, ez? Barneko postasun hori eta pixkate amorru hori eta zatia balortu dut, ez? Eta bartean hori egunero baloratzen da, azkenean bakitzu nuen dizatu zen. Azkenean trenbide baten bidea eta urra doia trena beti. Eta kauzuk ikusten duzu trenbidea, inok ez dakit atzitin zer da ben. Ez dakit beti irakusten da, ikusten da,
bukaerako lorpen hori, lan asko da batzien da, gero, ez hori bakarrik, azkenean ze geruen hau itxera. Ikusten duzu bidea eta bako bere kontestua. Ze importantia, zeuen esperientzia be partekatzia, ez? Berbaldixak emutera be Aitorrek kontatuzko joaten zaretela, apur bat beste batzuei be bai, zeuen berri emun eta ezin dozu horren aurrian, denporiakin eta alegin batekin, esfortzu batekin, baina gauza asko inzeiketzuela. Hori da, azkenean guztot bizitzako dozen kontestutara aldala karri hau, eta guk adibes ezin joan gauza bat, denporiekin eta nik ez dut esaten aldinik lortu, baina bai heldu alda lortu alizatera. Gero bakoitza diferentiega eta bakoitza bere limitia eukiko bizen bitartean bidea dau. Bide hortan alik eta gertuen bukaerara jau. Eta limite horre iribe bultzaitzeko posibilidadia badauela, ez da? Limitiek ez dauz. Azkenean bakoitza jarri bidea eta nik ondio limitiek ez dut topau. Pero bizitzea jarri hoz limite bat, limite hortan jola ezingot. Zer topo dozu biziadin, azkenengo urte honetan, ez dakite proiektuaren berri eukizauenean, zalantzarik eukizauenean, ero buru belarri barrura? Ez, niri Aitorre komentatu zianean ia puntu gondintzan biziadin, da, esan duan baietz, nik azkenean, nik ez nuela nahi kompromisorikan, ez dakizen lasterketa ino dan alakoa, ez nire beste fase batian hau, baina ni prest nagoela taldeko beste partaide bat izatia, eta azkenean lagun berriziak itxeko aukeri eman dia, material berrizi ikusteko aukeri ere bai, eta bueno. Eta ez da bola sekula sobran, ez? Batetik lagunak itxia, bestetik materialaren beste kontu bat izango da, zeuen bizikletak eta gaur egun ez dago bizikleta merkerik. Ez, egiz esan ez. Baina ja janbaikak eta, ez dira izango, errez eskuratzekuak. Errez eskuratzekuak ez, eta zuk esan duzu bezala merkiak ere ez. Eta hori gauza guztia bezala aurreratzen dize, eta hola jende desberdina ezautzerakuan, material desberdina ere hasten zer ezagutzen, eta aukera berrizaz galtzen dira. Eta imaginatzen dut urte honeitzan betokau jatzula, ez pixkat, zeuk bizi izandako ura, zoritxarrez gaur egun ondiokan besteak beste motoistripuak asko egoten diez. Etzinin izango azkena, elbarri geratu zena motoistripu baten ondoren, etorriko ziren beste batzuk. Da ez dakit eukidozun ardura hori, ez? Pixkat balako ezintasunen batekin, ero gurpildun aulki baten geratu dan horrenganako ez gerturatu eta esan zu, bizitza ez da hemen bukatu, nahiz eta hoi momentuan dana beltz ikusten dozun. Bai, nik hori klaru daka, nik inguruan nola baten bat ezaguna toko izan denean, nik lagun bezala o ezagun bezala jun izan naiz, bere egin hitz egin, nire bizipena kontau, eta azkenean hasierako momentu bai zela oso gogorra, baina bizitza horrez dala maitzen. Eta gauza asko itxeko aukera dakaula, eta ala probatzia azkenean pertsonian izakeriak ere asko itxen dago hor. Orduan, istripu euki edo ez, zu baldin bazera kalian ibiltzekua, itxian egotekua, istripu izatiagatik zure bizitzaz dezu aldatuko. Baina pizka mogitxua baldin bazera, bai ikusi arazi gauza asko itxeko aukera dakaula. Eta zer da topo dozuna biziadin apur bat zela batu zara proiektu honetara? Bere garaizan nik ez dut baimenik kirola itxeko. Medikuak eta beste arazo batzuk, nire lesionio medularra sortutako arazo batzukin neukan ezin ditzen ez hankak zuzen jarri, ez ezer, gorputze neukan espasmoak esaten diena. Eta medikamento batzuatik eta beste tratamentu batzatik lortu nuen hori paliaitea. Eta gero, justo kiroleako baimena emunzo estainean, azintzen nire kasaka ikusten abez aukera zen, lehen bizikitiekin beti oso relazioan dut egon ez, gaztetan txirrendula izan naiz, eta gero artean orbean nindo lan. Nire azkenengo lana orbean bizikita pintxa izan. Orduan beti egon naiz relazioan dut. Eta esatu bizitiek emundo suertia gurpilun aurki baten bizitzeko, errubera gainean, errubera kontinu muteko, Aitorrekin jarri nintzen kontaktuan, janbaik bat proba ahal izateko. Biziadin, kriston personak, oen arte segulan ez eta laguntzeko beti perez, jendea, lagunak, ez diru bila datorren jendea, eta leheno psikologikamente gaizki ibili naiz, eta Aitor eta Joseba eta talde osoa ezagututa,
pausu bat aurrera eta ja oso pozik nabil. Familia txiki bat azken baten. Bai, hoize. Kirolaren bueltan sortutako familia bat. Hoizea. Eta zabaltzen eta unitzen. Hori da izen be, atiak zabalik da zelako, ez da, biziatikuak. Bai, edo zeinentzako eta laguntzeko eta baita parte hartzeko.